Azken urteetan behin baino gehiagotan ikusi dugu zenbait azpiegitura proiektuk ez dutela lortu aurrikusitako erabiltzaile kopurua. Bilbo hegoaldeko saihesbidea, Supersur, Lander Garrozuk esaten zenuena, edota Artxandako tunelak izan daitezke adibidea. Bilbo hegoaldeko saihesbideak, Supersur, ia 1.000 milioi euroko inbertsioa izan zuen, eguneko 23.000 ibilgailu pasatzea aurrikusten zen, baina lehen urtean eguneko 53 gutxiago izan dira erabiltzaileak. Zer gertatzen da tunelekin, Artxandako tunelekin alegia. 106 milioi kostatu zen. 35.000 erabiltzaile espero ziren, baina erdira ere ez dira iristen. Bi azpiegitura horien kudeaketa 11 milioi kostatu, 11 milioi euro kostatuko zaio urtean Bizkaiko Aldundiari. Inbertsioaz ari gara, baina gero ere mantenua... Eta argi uzten du kasu hau, noizbenka batzuetan ere gertatzen dela, hanka sartzeak egoten direla. Eta Gorka adibidez jarri du oso esangurutsua den kasu bat, eta da, ez dakit nongo aireportu hori, ez? Baina gauza da, eta nik uste dut ados egon gaitezkela esanez, ez dela azpiegitura bai edo azpiegitura ez da bai da, egin behar da ikusi kasu konkretu bakoitza, baina eske gertatzen dena da, badaudela batzuk, sistematikoki azpiegitura guztiaren aurka daudela, eta hori da benetan daukagun arazoa. Esaidazu hemen dagoen bat guztien aurka dagoena, bestea beste Miramon eta horrege lagunak esan duen horren guztia. Bai, baina nik uste dut, esate baterako, abiadura handiko trenaren aurka egotea horrek ez du justifikazio logiko baten ondoria dela, hori da... Justifikazioak eta logika norberea. Zulen esan duzu batzuk, eta suposatzen du nitartean, guztien kontra gaudela, garapenen kontra gaudela. Unibertsitatearen porrotaren simboloa zara. Alde zauden. Ze azpiegituaren alde zaudeten. Esate baterako, hemen aipatu da, azkeneko tartea, Beasain Durango. Ni herri ikuspegitik defenditu egiten dut azpiegitura hori, defenditu egiten dut, baina horrek ez dukentzen beste guztia. Errepidea, Iñaki. Azpiegitura hori bai, hemen esan da lehen, eta Gorkak esan du. Aplikatu, zergatik ez beste azpiegitura batzu. Baina zergatik izan behar duzu bezala, dena bai dena ez. Nik esan du lehen, nik bai ala ez, esan aurretik esan behar dut. Zein da arazoa, zein da konpondu nahi duguna. Hau, bale, edo ez, edo non, edo hau edo txik. Adibidez, zergatik ez du konpontzen abiadura handiko... Ez bai. Momentu bat, telefonora noa, eta gero oraintxe bertan ikusi dituzuen Supersur delakoarena edo Artxandako tunelena, aipatuko dugu Denis Itxasok zerbait komentatu nahi du eta. Gabon! Gabon, Claudio. Gabon, zure izena? Iñaki, Donostitik. Iñaki, Donostitik. Donostialdeko metroa. Zer deritzozu horri, Iñaki? Niretzat, azteko Donostiko azpiak zulatzea ja beldurra ematen nau. Alde batetik. Eta gero, niretzat Donostiar batek ez du metro hartuko Donostiko punta batetik bestera juteko, hortarako daukagu autobus zerbitzua ezin hobea. Eta niretzat, ez da... Ez da beharrezkoa? Ez, beharrezkoa, ez da errentagarria... Ez da errentagarria. Parkatu, bai, Santi. Donostiako nik uste dut, ez aio inori ukatuko metroa hartzeko, baina nik uste dut bere kontzepzioan metroa ez dela Donostian beran mugitu alizateko azpiegitu bat da, zeo zer zabalagoa. Bilbon gertatu dena, Bilbon egin zuten alegia. Nik uste dut Denisek esan du, hasieran, hau, ez, metropoli bat Donosti aldea, ez bakarrik Donosti iria, baizik eta bere inguruan dauden herri eta hiri txikiak lotzeko azpiegitura bat direla. Hau da, momentu honetan, adibidez, errenderiatik Donostiako auzo batera joan behar duen batek, momentu honetan hartu behar ditu, begira, gainera esaten ari zarena orain iruditan ikusten ari gara. Iñaki, Donostiako edozein auzora iristeko gaitasuna emango du. Hori ere, esan nahi dut, eredua, Bilbon egin zutena eredutzat hartuta edo antzeko zerbait eginda, zuk ere Donostialdeko metroari uste duzu, zer, ez dela beharrezkoa, ez diozu hor punto positiborik hartzen. Ez metro, ez abiadura handiko trena, ezke uste dut, abiadura handiko trena ere
nire uste zerbitzua emango lioke Euskal Gizarte neuneko 1/7 gutxi gora bera, eli bati, oza, elite bati. Eta Donostiko metroa, ere, oza, dira azpiegitura handiak ez da beharrezkoak. Errepidea, ez da errepideak ere? Ez. Iñaki, entzuidazu segundo bat. Bai. Esaten dezunean Donostiaren barruan, kontua da, niri iruditzen zait ikuspegia dela oso Donostiako zentroaldetik begiratuta. Ze, zuk galdetzen baldin badiozu intxaurrondotar bati, edo galdetzen baldin badiozu altzatar bati, Donostiako auzoak direnak, segurazki ez dute iritzi berdin aukiko, esan dut. Eta kontua baldin bada adibidez altzatar batek, edo errendiriako batek, errendiriar Donostialdean edo Oarsoaldean, hor konurbazio metropolitano horretan dauden hainbat eta hainbat herritar 300.000 inguru, unibertsitatera joateko. Askotan gilditzen gera, kontxa inguruan dagoen metro kapritxoso bat izango balitz bezala. Iñakik beste aukera bat ematen dizu, Iñaki, zuk esaten duzu autobusez. Hori da, autobus ezin hobea dukagu Donosti, eta igual hobetu dezakegu Euskotrena eta dana, baina metro niretzat... Ez que metroa Euskotren hobetzea da, metroaren proiektua zer da? Metroaren proiektua da Euskotren gaur egungo lerroa hartu, eta desdoblatu, eta, velozidadea handiago eman, frekuentzia gehiago egin, hori da proiektua. Iñaki, Donostia! Vale. Eskerrik asko! Eskerrik asko zuei. Txalo bat Iñakirentzat. Agur.